Bueno, gerau taldea gara, gaur printzipioz izan behar zen geure azken eguna grabatzeko, eta pixkat luzatu zaigu movida itzel hau. Pentsatu genuen, itzela izango zala jendeari gonbidatzea geure lagun guztiei, bidean topatu ditugun hori guztiei, gonbidatzea gugaz kantatzera, ezta? Aitorreri eta Ikerreri guretu zitzaien egitea bertso berri bat letra berriarekin. Aitor, geure basujolea eta bertsolari itzelak prestatu zuen bertso eder bat, 7 puntukoa, 3 zatitan, 3 bertsotan da. Horra saltzen zuen pizkat zein zen taldearen historia. Azken 3 urtetan bizi dugun guztia kapitulo garratz batzuekin eta beste batzuk askoz gozoagok. Eskerrak eman baino, hemen egon diren guztiak parte hartu dute zuzenean geure diskan, abesten, azken koreetan. Eta hori izan da, geure senideak, geure lagun guztiak, Bertoko estudioan dauzen hor, ratzetik hor dagoen Bruno, De Zabala, Asier, Aitor Rabio, guztiak parte hartu dute, hunkigarria izan da, jende hori guztia gurekin egotea, eta benetan itzela. Eta zenbat gerra eman dugun geu grabatzeko diska puñetero bat, eta hau dira hauek, eta 3 tomatan grabatu dute oso ondo eta oso afinatuta. Eta emaitza itzela.